Opa, Eskabian taldea gara, Iruñerritik gatoz, duela lau urte hasi ginen jotzen, eta maketatxoak grabatu genuen urrian, eta hain bi kanta joko ditugu maketatxokoak, eta beste kanta bat duela bi aste egin duguna. Venga, orain zinkago dat. Last Monday I saw you while I was looking down the street.
feeling low, and I don't mind whatever you are. My Flame izendatu dugu, orain dela diazte sortu genuen, hemen joku genuela jakin genuenean egin genion proiektuari, eta hala egin nahi dugu, eskazarren ba, garra berpiztu nahi dugu horrelako horregatik, izendatu dugu My Flame nire garra zuentzat. Something.